Eta hementxe gaude, aste nagusi piratari hasiera eman dieten lau protagonistekin. Hementxe ditugu nire ezkerretara Ezkila kapitainak, beraiek Amaia eta Uxue dira, pirata bihurrien kofradiako kideak. Kaixo? Kaixo. Kaixo. Eta bestalde ere bai, gaurko txupina ematea zarduratu dira, Stop kaleratzeak kideak, bertako kolektiboko kideak. Kaixo, beraiek Kiker eta Lorena dira, haupa? Kaixo, bai, Kaixo, arratsaldeon. Bueno, suposatzen dut, orea izango dela, ez? Zuentzat izendapen hau? Bai, oso pozik gaude eta oso animatua bai ez Uxue, Bai. Gogoz, ezta? Aste nagusiari hasiera emateko. Bueno, eta suposatzen dute zuentzat ere bai, Stop kaleratzeak kolektibokoentzat ere berezia izan dela izendapen hau, ezta? Bai, oso gustonez hartu dugu, daramazkigu 2 urte burruka honekin pixkat kalean eta ez, jendeari pixkat babesa eskintzen, eta iruditzen zaigu jaietan ere badela, aldarrikapen hori egiteko une oso aproposa. Oso ondo. Eta, bueno, ez dakit nola ikusten duzuen aurtengo egitaragua, zer azpimarratuko zenukete bertatik? Bueno, gu pirata bihurrien aktibitateak, aurten gauza pila daude, abordaia txikia izango da, herri bazkaria horrentzat bakarrik, eta, bueno, beti bezala tailerrak, musika, antzerkiak, eta... Bai, gainera aurten, badago bihurrikeriak egitera eguna, ostegunean deituta. Ez dakit, Uxue, ze bihurrikeria dauzkazu prestatuak, egun horretarako? Zerbait prestatu duzu dagoeneko? Bai. Bai, gauzak. Gauzak ja prestatu dituzu, ez? Bihurrikeriaren bat hor. Bai. Hala, que fuerte,
¡Sécula es corsario! Maiti, zuek ere hori da aldarrikapena erabiliko ez dute aste nagusi hontan, nolabait salatzeko zuen egoera, ez da? Aurrekoan ikusi genuen Kutxabank aurrean egin zela zuen aurkezpena. Bai, badaramazkigu ja hilabete batzuk eta ekintzak eta egiten, eta iruditzen zaigu hori dela jarraitu beharreko bidea, ez? Hau da, jendea pixkat elkartzen jun, eta iruditzen zaigu piratek daramaten ideia, gure ideiarekin bat datorrela ere bai, azken zinean herri ekimena da gurea, eta jai popularrak edo herrikoiak dira, ez? Piratek aurkezten dizkigutenak, eta orduan, parte hartzea handia izan behar du, iruditzen zaigu programa ere horretara dijoala, eta orduan oso identifikatuak sentitzen gara. Eta ze plan dauzkazu ere bai aste hontarako? Zerbait prestatu dezute edo pentsatu dezute norbaitea jungo zeratela edo? Egia esan ez dugu prestatu jendea batzuk oporretan daudelako, baina bai eramango ditugula gure banderatxoa, gure txapak, ekuiko ditugu salmenta postuak, eta jarraituko dugu jendea informatzen, eta ea jende gehiago batzen denez, guretzat importantea da kalean ez, kaleratzen arazoari buruz hitz egitea, eta denen artean soluzioak bilatzea. Beraz, presente izango zarete aurtengo aste nagusi piratan. Bai, zalantzai gabe. Oso ondo, mil esker eta ondo pasa, festak! Bai. Eskerrik asko. Gabon piratak! Gabon Donostia! 11. gaituzue zuekin, 11. gera pirata! Eta 11. zabaldu nahi dugu parte hartzeko deia. Hauxe dugu aurtengo jaietako leloa. Parte hartuz Donostiarron sareak josi. Herritarri gabeko jairik ez dagoela argi dugu. Eta jaietan, jendarteko beste eremuetan bezala, herritarron parte hartzea funtsezkoa da bizi dugun errealitatea aldatu nahi badegu. Parte hartzean sakontzeko proposatu dizuegu, hain justu ere kofradiak sortuz. Ezkina kapitaina iritsi da Donostira. La flamenkara Mati laguntzailea alboan duela. Izan bihurri, izan piratak, gara Donostia! Hain zuzen ere, aurten, Matiren ahotsa etxekaleratze horietako batean kaltetua izan den lagun bati eskaini diogu. Eta berekin da, azken 2 urteak egoera hauek kalean salatzen aritu den Stop Kaleratzeak taldea. Izan pirata, sekula ez kortsario!